Partizipioa berez aditz adjektiboa dela esan genezake. Eta horren bestez, beste edozein adjektibo bezala erabil daiteke. Sagargorri hori ekarri du zuretzat. Zuretzat berriz, sagar erre hori ekarri du. Erre aditz partizipioak bere perpausan, gorri izen ondoak berean betetzen duen funtzioa betetzen du. Izen ondo funtzioa alegia. Zer egingo dugu katxaurratu horrekin? Patata frigitu gehiegi jaten dugu. Etxe alokatu batera doaz bizitzera. Neskamutil saiatu asko ikusi genuen oposaketetan. Gurpil zulatu guztiak konpontzen ditu. Gazte ikasien itxura duzue. Kaxa urratu, patata frigitu, etxe alokatu. Ohartu altzarete partizipioa gehienetan izen ondo gisa agertzen zaigula? Izenaren ondoan jarrita gozo-gozo? Deklinatu ere, beste edozein izen ondo gisa deklina daiteke. Liburu debekatuei buruz mintzatuko dira Kortabarrena kulturretxean. Liburu debekatuei buruz? Kortabarrena eraberrituan? Bai. Arrano pola, ikusi aldituzu etxearen atexi lehorreak. Bai, haren ate margotuek fantasiazko ipuin batetik ateratakoak dirudite. Hori bai egia galanta, Susana. Nor margotuak ote? Ez dakit, baina margolari erotu batek egina dirudite. Beno, joan algara itzaldira. Bai, ala ez. Liburu galduen gaineko horretara? Ez da liburu galduen gaineko itzaldia. Liburu debekatuen gainekoa baizik. Partizipioa predikatu osagarri gisa ere erabil daiteke, gainerako adjektiboen antzera. Baina kasu horretan, partizipioak dagokion izen sintagmarekiko komunztadura gorde behar du. Hau da, izen sintagma singularra bada, partizipioa singularrean joango da. Xavier nekatua dago. Plurala bada ordea, pluralean. Xavier eta Miren nekatuak daude. Haupa, Cris. Haupa, Susana. Hori txura ederra bizkotxo honek duena. Erosi alda? Ez, nik egina da. Zuk egina? Bai, esan adizut behin baino gehiagotan bizkotxo egile aparta naizela. Ea ba, noiz gonbidatzen nauzun, zure arte ikasia eta trebezia landua dastatzera. Gonbidatua zaude, zatoz etxera nahi duzunean. Ateak irekiak daude zuretzat beti. No, Kristina, joango naiz, bai, joango naiz. Asteko, okela frigitua eta patata egosiak jarriko dizkizut, Kristinaren erara. Eta saieski errearekin bukatuko dugu lehen atala. Bigarren atala, bizkotxoari eskainiko diogu. Zer iruditzen? Ahobete hor zutzi nauzu, Kristina. Ene bihotzeren erdia irabazitzat eman dezakezu. Ongi da, beste erdia irabazten aleginduko nahi safari egunean. Beno, adiskideak, dakizuena jakinda, ziur naiz ez duzuela inolako arazorik izango, ondorengo testuan adjektibo funtzioa betetzen duten partizipioak aurkitzeko. Entzun eta ikus arretaz. Egunak dotore argitu du. Eguzkiak ederki berotzen du. Gizon bat, jarleku batean eseri da, besapean dakarren egunkari zimurtua irakurtzera. Pasealekuko zuaitzen adar loratu berriek, halako kutsu erromantikoa ematen diote paisaiari. Aurren jolastoki ondotik emakumezko bat dator ibili pausatuaz. Haren urrats pausatuen errudunak zapatak dira. Hiriko denda ireki berri batean erosiak dira. Poltsa zaharkitua darama sorbaldatik eskegita.
Haize indargeak, haren ileongi orraztuarekin jolasten du. Gizonaren negunkari irekiaren ondo-ondotik pasatu da emakumezkoa. Gizonak begirada altxatu du. Emakumeak jaramonik egin gabe, ohartu gabe agian, aurrera jarraitu du. Aurkitu aldituzue, lasai, guk esango dizuegu, zein diren. Egunkari zimurtua. Zimurtu partizipioari A artikulua erantsi zaio. Zimurtua hitzak egunkariaren ezaugarri bat adierazten digu. Nolakoa, galderari erantzuten dio. Adjektiboa da, beraz. Adjektibo funtzioa betetzen duen partizipioa. Adar loratu berriek. Loratu partizipioak ez darama artikulurik. Baina dakizuenez, izenak adjektibo bat baino gehiago daramanean, hilarako azkenak hartzen ditu, bai artikulua, bai deklinabide kasuen markak. Loratuk, adarraren ezaugarri bat adierazten digu. Adjektiboa da. Ibili pausatua. Pausatu partizipioak artikulua darama, eta emakumearen ibilia nolakoa dena adierazten digu. Adjektiboa da. Adjektibo funtzioa betetzen duen partizipioa. Ibili ere partizipioa da, baina kasu honetan izen funtzioa betetzen du. Horra bi partizipio jarraian, ibili eta pausatu, bakoitzak funtzio bana betetzen. Ile ongi orraztuarekin. Orraztu partizipioa. Eta arekin, norekin deklinabide kasuaren mugatu singularreko marka. Orraztua, ile izenaren adjektiboa da.